Gaur eta bihar, udaletxeko arkupeak informazio gune bilakatuko dira. Izan ere, duela hilabete desente, Geoparkearen baitan, udalak, historia aurreko bailararen proiektuaren ibilbidea zumarditik hastea aurreikusi zuen. Hori kontuan izanik, udalak partaidetza prozesu bat martxan jartzea erabaki zuen. Eta azaroaren 27 eta 28ko saioekin eman zitzaion bukaera. Saio horietan 200 gora herritarrek hartu zuten parte. Eztabaida eta tailer horietan bi ondorio nagusi definitu zituzten herritarrek, lehena, Gudarien plaza merkatu eraikina eta inguru guzti hori berurbanizatzeko beharra, eta bestetik, errepidea eta trena suposatzen duten muga gaindituz, irisgarritasuna eta konektibidadea hobetzea, Hondartza, Alameda eta Ibaiko gunearekin. Hori kontuan izanik, udalak ingenieritza bat kontratatu zuen eta bi lan hauek eskatu zizkion. Hau da, oinarrizko proiektu bat egitea berurbanizazio hori planteatzeko eta bestetik alternatiba ezberdinak aztertzea konektibidade eta irisgarritasun hori hobezedin herrigune eta beste aipatutako guneen artean. Guzti hau, Mutrikuko eta Zumaiako udalekin batera aurkeztu dugu Europako Next funtsetara. Hain zuzen, helmuga turistiko jasangarrien diru laguntzetara. Horrexegatik gaurko eta biharko informazio saio hauetan prestatu dugun oinarrizko proiektuaren dokumentazio osoa egongo da memoria eta planoekin batera. Horiei, herritarrek haien ekarpenak egitea nahiko genuke, ondoren aurrerantzean exekuzio proiektua izango dena lantzeko. Eta bide batez, alternatibei dagokionean, irisgarritasun eta konektibidadeari lotutakoak, Eusko trenbide sarearekin batera, eztabaida bat eta negoziazio bat abiatzea.